Beasaingo asanblada feministak larunbat gauean jazotako sexu erasoa salatu eta erasotuari elkartasuna adierazteko bilkura deitu zuen atzo arratsaldeko 7etan Beasainen erasoen aurrean autodefentsa feminista lelopean isiltasuna nagusi izan zen bertan eta antolatzaileek ez zuten adierazpenik egin biktima babesteko. Emakume bati eraso egin zioten larunbat gauean herri horretan salaketa jarrita dago eta gertaturikoa ikertzen dabiltza. Orain hala berri samurrik ez eta indarkeria matxistari loturiko 6 atxiloketa izan dira asteburuan Euskal Herrian, horietako 4 Gasteizen izan dira, 2 ostiralean, bat larunbatean eta bat igandean, beste 2 atxiloketei dagokionez bat Tuteran izan da eta Donostiako Herrera auzoan bestea. Arratsaldeon guztioi, udara begira piztuak dira alarma denak indarkeria matxistari aurre egiteko bereziki ospakizunen testu inguruan azken erasoei erreparatuta aurre ikusi daitezkeen egoerei erreparatu die bada gaurko magazinean Eraitz Saez de Egilaz Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide eta Gazteria alorreko idazkariak. Azken egunetako gertakariak nahiko gogorrak izan dira, eta Beasaindarra izanik niretzat ere nahiko gogorra izan da ez festen atarian halako gertaera batekin amaitzea nahiko borobilzi joa zen festa horiek. Ikusten dugu argi eta garbi eraso sexistak eta emakumeen kontrako violentzia hori existitzen dela eta aurrera eramaten dela, eta ikusi dugu ere orain arteko festa giro askotan hori gertatu dela eta aurrerantzean hori gertatuko denik ezin dezakegu horrela aurre ikusi, baina badakigu ez, egungo egoeran eta emakumeen kontrako violentzia hori errealitate bat dela. Hala ere uste dut aurre ikuspen horiek ezin ditugula egin eta ezin dugula alarmistak eta alarma egoera konstante batean bizi, justuki emakumeen askatasuna bera mugatzen delako. Bestatik diputatuen kongresua astearte honetan izango da lehen aldiz osoko bilkuran prostituzioa debekatuko duen lege baten beharrari buruzko eztabaida. Osoko bilkurak onartu egingo du PSOEk bultzatutako prostituzioa indargabetzeko legea aintzat hartzea. Lege horrek jasotzen du orrutara alderdi horrexek sexu askatasuna bermatzeko legeari aurkeztu zion zuzenketan. PPek duela aste batzuk aurreratu zuen izapide hori babestuko duela eta Podemosek astelehen honetara arte itxaron du tramitazioaren alde bozkatuko duela baieztatzeko. Hala eta guztiz ere, Unidas Podemosen Kataluniako elkarguneak prostituzioaren jarrera erregulazionistarekiko joera handiagoa duenak oraingoz ez du boto asmoaren berri eman. Aldaketarekin 3 eta 6 urteko espetxe zigorra eta 18 eta 24 hilabeteko isuna ezarriko liokete indarkeria, larderia edo nagusitasuna erabiliz ala biktimaren zaurgarritasuna baliatuz pertsona bat prostituzioan aritzera behartzen edo mantentzen duenari. Prostituzio jarduera errazteko lokalak edo iezinak aberasteko helburuarekin eta sarritan eskaintzen dituzten pertsonak ere zigortuko ditu legeak. Horrez gain, prostituzioaren bezeroei isunak ezarriko dizkiete. Eta Latinoamerikan abortatzeko eskubidea bermatzeko aurrera pausoak ematen ari diren bitartean, Ameriketako Estatu Batuetan atzerakada aurre ikusten da eta gertatzen ari da. Gauzak horrela Mexiko eta Ameriketako Estatu Batuen arteko muga, delitu baten eta eskubide baten arteko muga bilakatu da. Hala, bi herrialdeen arteko elkartasun sareak sortu dira azkenaldian ere abortuaren bueltan. Bero Satruztegi kazetariak heldu dio gaiari. El País egunkariak gaiari buruzko erreportajea plazaratu du eta besteak beste Sandra Cardonaren hitzak jaso ditu. Cardona, Necesito Abortar Mexiko elkartearen sortzaileetako bat da eta adierazi du erabakitzeko eskubidearen aldeko mugaz gaindiko mugimenduak ari direla sortzen. Azken hilabeteetan laguntza eskaerak jaso dituzte Estatu Batuetako 6 estatutatik. Horien artean Arizona, Louisiana eta Texas. Otsailetik, Estatu Batuetatik 10 emakume jaso dituztela esan du, baina noski, bidaiatzeko baliabideak eta aukerak ez dira berdinak emakume guztientzako. Horregatik, Mexikotik ahalik eta informazio gehien helarazteko moduak bilatu nahi dituzte eta laguntzeko bideak aztertzen ari dira. Gaizlatuta berriz lanarloko ezbarri helduko diegu orain, maiatzaren 23 metrotik erori zen 60 urteko langile bat oiokin, geroztik zaintza intentsiboetako unitatean egonda, baina orain jakinarazi dute hil egin dela. Zinfa botika enpresako eraikien berrian lanean ari zela izan zuen istripua langileak kaskezurra hautsi zuen zenbait partetan. Azken orduetan 3 pertsona hil dira ala Nafarroan lan istripu zatzo, 2 langile hil ziren Gareseko Senyorio de Sarriat taldearen esne ustiategi batean, 3.
berriz oiokikoa litzateke. Euskal Herrian baina beste heriotza baten berri eman da ere asteon Bermeoko Kobiran supermerkatuan bihotzekoa jota hilda, 50 urteko langile bat gainera duela astebete beste langile bat zauritu zen Garesen, aldamio batetik erorita eta ostegunean hil zen 58 urte zituen eta herriaren erdiguneko erekin bat berritzeko lanetan zebilen aldamiotik erori eta larri zauritu zelarik. Ordea, joan zen ostialean laborari bat hil zen uztaritzen traktoreak azpian harrapatuta 78 urte zituen eta gainera beste laborari bat ere zendu zen asteazkenean duzunaritze sarasketan traktoreekin istripua izan da. Bestaldetik lerroburuekin jarraiki energia autokontsumak ehuneko 76 egin du gora azken hilabetetan Nafarroan. Mikel Irujo eta Itziar Gomez kontseiariek klima aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpena nabarmendu dutenez, bi helburu azpimarratu dituzte, beraz entzun ditzagun jarraian. Kanpainaren helburua bikoitza da, alde batetik guztiok jabetzea ohiturak aldatu behar ditugula, enpresa eta erakunde publikoetatik hasi eta gutako bakoitzeraino arlo ekonomiko eta sozial guztietan, klima aldaketari eta energia transizioari buruzko foru legea zabaltzea eta eskuragarriago bihurtzea da bigarren helburua. Nazioartera begira ordea Ukrainako gerraren erdian zerealen prezioa izugarri igo da. Horiek Ukrainatik esportatzeko arazoak erdian direlarik, orain Errusiak eta Ukrainak akordio bat itxi dute Turkiaren bitartekaritzarekin zerealak Ukrainatik esportatzeko. Testuinguru honetan Putin Errusiako presidenteak adierazi du ongietorriak direla Ukrainaren kontrolpean dauden itsas portuetatik garia esportatzera, lehenik eta behin itsaso beltzeko portutik, Odesa eta inguruko portuetatik hain zuzen ere entzun dezagun. Не мы же заминировали подходы к порту, это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам, ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их. Eta lerroburuekin bukatzeko kultural Lucia Lakarra, Iratxean Sa eta Sandra Ferrus saritu dituzte Max sarietan emakumezko dantzaririk onenaren, koreografiarik onenaren eta egile berririk onenaren sariak jaso zituzten atzo urren ez urren. Hautagaien artean ziren Ignacio del Moral antzerkigilea, Dimegaz konpainia eta Kotondarrak ikuskizuna. Ere barte iluntzean banatu dituzte Esrae Fundazioak antolatutako Espainiako arte eszenikoen 25. Max sariak Menorkan egindako ekitaldi batean. Apirilaren 25 jakinarazi zuten 20 kategorietan bereizitako 75 finalisten zerrendan. Hautagai horien artean ziren Ignacio del Moral, Lucia Lakarra, Iratxean Sa eta Sandra Ferrus Euskal Herriko sortzaileak eta Dimegaz konpainia zein Anita Marabillas eta Portal 71 konpainian Kotondarrak txotxongilo ikuskizuna. Euskal Herriko artisten lanez aparte, Juan Diego Boto aktoreak interpretatutako eta Sergio Peris Metxeta antzerkigileak zuzendutako Una noche sin luna lana izan zen Max sarien galan gehien aipatu zen ekoizpenetako bat, ikuskizun onenaren eta gizonezko aktorerik onenaren sariak jaso zituen. Lerroburuak horrela badrialtzeko beste zenbait gai gurean, Zaldibarko zabortegian desagertutako bi pertsonak erreskatatzeko eta zabortegia ixteko lanetan jarri duen dirua eskatu dio Jaurlaritzak, Berte Recycling enpresari Tapia sailburuak, baina ez dio eperik ezarri. Bien bitartean Bizkaiko Foru Aldundiak ere 3,3 milioi euro eskatu dizkio enpresari autobidan zabortegia erortzeak eta berriro irekitzeko egindago lanek eragindako kalteengatik. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak ekonomia eta ogasun sailari eskatu dio premiamendu bidean gauzatzari lotutako neurri egokiak hartzeko. Berte Recyclingek zor dizkion 28,7 milioiengatik. Kopuru hori Eusko Jaurlaritzak 2020ko otsailean Zaldibarko zabortegia eraitsi ondoren lurperatuta geratu ziren bi langileak bilatzeko egin zituen lani dagokie. Arantxa Tapia sailburuak berretsi duenez, Eusko Jaurlaritzak erabaki guztiak hartuko ditu eta bere esku dagoen guztia egingo du baliabide ekonomiko garrantzitsuak berreskuratzeko. Gogoratu behar da Berte Recycling enpresaren jabea, Jose Ignacio Barinaga, haren ilobat administratzailea Arrati Bilbao eta Juan Etxerria ingeniaria bi prozeduretan inputatu zituztela. Baina 2021ko irailean akordio batera iritsi ziren fiskaltzarekin eta hildako bi langileen senideekin.
Akordio horren arabera zuhurtziagabekeriazko homizidio baten errodunak zirela aitortu zuten, 6 hilabeteko espetxe zigorrarekin, eta Sololuze eta Beltranen senidei kalte ordaina hitzartu ondoren. Ingurumen arrazoiak irekita jarraitzen du, eta ogasun sailak premiamendu bidean hasi duen administrazio prozesuaren garapenak erabakian eragin dezake, egiteke dauden 28,7 milioiak berreskuratzen saiatzeko. Hala ere, Jaurlaritzak funts publiko horiek berreskuratzeko erabiltzen dituen EPEI buruz galdetuta, Arantxa Tapiak zuzentzen duen sailak honako adierazi du. Ezin omen da aurreikuspenik egin Eusko Jaurlaritzak zabortegi erori ondoren beregain hartutako kostuak berreskuratzeko EPEI dagokienez. Horiek ondorio horietarako hasitako jarduketen emaitzen araberakoak baitira. Bien bitartean Bizkaiko Foru Aldundiak ere 3,3 milioi euro eskatu dizkio Berten Rezeklini. Autobidean zabortegia erortzeak eta berriro irekitzeko egindako lanek eragindako kalteengatik. Horda, aipatu dugu lerroburetan, ere energia autokontsumak 176 egin du gora azken hilabetetan Nafarroan. Mikel Irujo eta Itziar Gomez kontseiariek klima-aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpenean nabarmendu dutenez, halaber Navarra Green.es webgune berri bat martxan jarriko dutela iragarri duten, Nafarroako transizio ekologikoaren estrategian oinarrituta. Nafarroan energia autokontsumoak 176 egin du gora azken hilabeteotan. Mikel Irujo ekonomia eta enpresa garapeneko kontseiariak eta Itziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseiariak klima-aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpena nabarmendu dutenez. Navarra Green.es webgune berri bat ere martxan jarriko dutela iragarri dute. Nafarroa Green trantsizio ekologikoaren estrategian oinarritua. Estrategia horretan sartzen da zuzen ere autokontsuma bultzatzea, iturri berriztagarriak eta eraginkortasun energetiko indartzearekin batera. Industriak 120 murriztu dezan 2030erako energia kontsumoa. Guztiok jabetzea ohiturak aldatu behar ditugula, enpresa eta erakunde publikoetatik hasi eta gutako bakoitzeraino arlo ekonomiko eta sozial guztietan, aldaketa ezinbestekoa da, karbono gutxiko ekonomia bat lortu nahi badugu. Mugikortasun jasangarri eta adimendunean aurrera egiteko beharra azpimarratu du Irujok, hidrogenoetan, biogasan eta biomasan jarduerak eginez. Gomezek azaldu duenez, gobernuak estrategia horri ekin zion egungo ekoizpen ereduari alternatiba iraunkorrak sortzeko. Europako itun berdearekin edo Green Dealekin lerrokatuta eta klimalarrialdiari erantzuteko gizarte aldaketak bultzatzeko. Eraldaketa plan honek hainbat jarduera ardatz biltzen ditu, hala nola eraikuntza eta energia eraginkortasuna, ekonomia zirkularraren sustapena, landa eremuaren sustapena eta berrikuntza, biodibertsitatearen kontserbazioa eta kudeaketa, energia berriztagarriak edo mugikortasun iraunkorra eta berritzailea, eta aldi berean ingurumen, ekonomia eta gizarte iraunkortasunaren ikuspegitik hainbat proiektu abian jartzeko ibilbide horri gisa balio du. Orain lege berria dutela adierazi du ingurumeneko kontseiariak, ezinbesteko tresna izango dena klima ekintzaren esparru arau emaile instituzional eta instrumental egonkor bat eskaintzen duena. Errusiako gobernuko ordezkaritza talde bat Turkiakoarekin batzekoa da gaur, Ankaran Ukrainako zereala eta gainerako elikagaiak esportatzeko beharrezkoak diren mekanismoa eztabaidatzeko negoziazio horren barruan dago besteak beste, Ukrainako portuetatik minak kentzea, Errusiako atzerri ministro Sergei Lavrovek atzo ziurtatu zuenez, hura ere Ankarako bileran izango da eta adierazi zuenez, bi aldeek Ukrainako zereala itsaso beltzetik garraiatzeko proposamen bateratu bat lantzea dute xede. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko, Kremlineko iturriak aipatuta izbeste egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту, это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам, ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном
груженные зерном выходят из портов. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurreikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urren ez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoak blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Я уже много раз говорил. Urera bueltan Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusiak estatuan lehen 3 hilekoan izandako etxegabetzen datuak argitaratu zituen atzo eta Hego Euskal Herrian 6,18 igo dira aurreko urtearekin alderatuta. Hipoteka betearazpenen eta hiri errentamenduen legearen bidezko prozedurak gehituta, Hego Euskal Herrian 275 kaleratze izan ziren 2021ko lehen 3 hilekoan eta aurten epe berdin horretan 290 izan dira guztira. Etxebizitza, eskubidea, etxebizitza, eskubidea, etxebizitza! Lan arlora jauzi berrin ugariren babesa jaso dute goiz honetan Aitor eta Arkaitz Bizkaiko metalgintzako grebalariek Bilbon epaiketaren aurretik fiskaltzak 12 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen du bakoitzarentzat eta Eusko Jaurlaritzak 23koa salatutako langileen plataformaren izenean zigorrazpiolea eta Isone Erretesek egin dituzte adierazpenak eta epaiketa bertan bera gelditzea eta langileen grebarako eskubidea babestea eskatu dio Erretesek Lakuako gobernuari. Badakigu honek enbarazo egiten diola, horrelako mobilizazioek enbarazo egiten diela bai Eusko Jaurlaritzari eta bai patronalari, egun horretako mobilizazioak oso jendetsuak izan ziren, jende asko atera zen kalera eta fabrikak eta lantegiak gelditu ziren, eta horregatik erabaki zuten pertsona hauek atxilotzea eta salatzea eta mehatxatzea. Ez dute horrelakorik nahi eta eskatzen diegu mesedez babestu dadin langileriaren grebarako eskubidea eta gelditu daitezela horrelako aktuazioak. Esan beharra dago bebai, bi pertsona hauek jasandako atxiloketa agresibo hori salatzera gatozela, biek jasan eta pairatu zituztelako lesioak. Orduan, eskatzera gatoz, bai horrelako aktuazioak geldiaraztea eta baita epaiketa hau bertan bera gelditzea. Enpleguaren alde greban 100 egun daramatzaten Alkontza enpresako langileak ere izan dira metaleko epaiketaren atarian auziperatutako langilei babesa adierazteko aipatu bezala 100 egun bete dituzte gaur greban eta uneko egoeraz informazioa jasotzeko Urko Herrera langile batzordeko kidearekin hitz egin dugu gaur. 100. egunean gauz. Eta beti bezala goizeko 6:30 horrela etorri dira furgoak, akordonatu dute leku bat, eta gero saiatu dira atea irekitzen, baina atea zen irekitzen gaur.
joan dira sarrera nagusira, akordonatu dute guztiak, mehatxatu gaituzte, guztiei, ezin genula hitz egin, ez oiukatu, ez ezer. Eta, etorri da autobusa, ikusten den bezala bideoan, eta sartu dira ate nagusitik. Irizaren partetik ez dakigu ezer, eta kontraren zuzendaritzak ere ez digu ez batzarrik ez egiten. Nor gestion ere ez du deitzen, ez ezer. Así que berdin jarraitzen dugu oraintxe bertan. Eta epaiketak aipatuta bada besterik Iazko maiatzaren 7 Bilbon atxilotu zituzten 7 gazteen aurkako epaiketa hasiko da hurrengo aste azkenean 20.000 eurotik gorako isunak eta urtebete eta urte eta erdi arteko kartzela zigorrak eskatzen dizkiete auzipetuei. Ernaik salatu du 7 gazteen aurkako epaiketak gezurrez beterik dagoela. Ane Alaba Ernaiko bozeramailerekin egin du konexioa lehentxago eguerdian entzun dezagun. Guk egiten dugun irakurketa, bada, testatua gezurrez beterik dagoela, gaindimentsionatua dagoela guztiz, haiena izan zelako bortizkeria eta ez gurea, eta argi dago haiek izan zirelako 60 gazte baino gehiago zauritu zituztenak, horietako 2 ospitaletik pasatzera behartuak ikusi zutenak haien burua, eta guk egin genuen bakarra izan zen gure bizitzen alde borrokatzea, eta borrokatzea zilegia da, gure eskubidea da, eta beraz ez dagoela epaiketa posiblerik hori judizializatzeko. Gaiz aldatuta berriz Gasteiza goaz bertan baita Goestilanago lankidea, izan ere Arabako hiriburuan bertan aurkeztu ditu sare plataformak udarako ekimenak, zer gehiago dakigu Esti? Bizikidetzaren alde, bakearen alde eta salbuespeneko espetxe politika ezarrita duten euskal preso guztiak etxeratze aldera, sarek udan izango diren mobilizazio eta jardueren berri eman du. Alde batetik, 5. bizikleta martza antolatu du uztailaren 22, 23 eta 24an, eta bestetik mobilizazioak deitu ditu Gasteizen, Iruñean, Bilbon eta Donostin ekainetik hasita abuztura bitartean. Presoen eskubideen urrapenak salatzeaz ez ezik, sarekudan aurreikusitako ekimenak publikatzeko aurreikusita dago, eta ekimen horien baitan sarek pandemiaz geroztik bertan bera utzi behar izan duen bizikleta martxa berartuko du, Euskal Herriko herri desberdinetatik pasatuko dena, eta horrez gain Euskal Hiriburuetan ere ekimen desberdinak aurreikusiko dira, batez ere jaien datetan, bai Iruñean, bai Bilbon, Donostian eta bai Gasteizen. Horrez gain, Esti Gasteizko beste kontu batzuei helduta, ekainaren 10, 11 eta 12an kalderarte jaialdia izango da, zer ikusiko dugu bertan? 2020an bertan bera utzi eta 2021an COVID-aren ondorioz formatu zaldatu behar izan ostean, kaleko arten nazioarteko erakustaldea Kaldearte berrirore bueltan da Gasteizen asteburuan. 15. edizio honetan, estatuko eta nazioarteko 30 konpainik parte hartuko dute eta era guztietako formatuetan prestatutako 56 ikuskizun egongo dira hirian ikusteko aukeran. Inaugurazio ikuskizuna ekainaren 10ean ostiralean izango da gaueko 10etan, Hortzmuga Teatroa eta Deabru Beltza konpainien eskutik eta hilaren 12 arte luzatuko da. 2020an bertan bera utzi eta 2021an COVID-aren ondorioz egokitutako formatuan egin behar izan ostean, kaleko arteen nazioarteko erakustaldia Kaldearte ekainaren 10, 11 eta 12an itzuliko da Gasteizera. Amabosgarren edizio honetan, estatuko eta nazioarteko 30 konpainiak parte hartuko dute eta era guztietako formatuetan prestatutako 56 ikuskizun eskainiko dira hiriko ikusleen aurrean. Aurreko edizioarekin alderatuta, garrantzi handiagoko ikuskizunak izango direla adierazi dute Gasteizko udaletik. Para eso hemos diseñado un gran programa para volver a llenar calles y plazas de nuestra ciudad y disfrutar de nuevo de las artes de calle en su entorno natural. Inaugurazio ikuskizuna ekainaren 10ean ostiralean izango da gaueko 10etan Hortzmuga Teatroa eta Deabru Beltzak euskal konpainien eskutik.
Guztira, Gasteizko 3 konpainia, Euskadiko beste 6, estatuko beste toki batzuetako 11 konpainia eta atzerriko 10 izango dira bertan. Besteak beste ikusleek prestigio handieneko jaialdietako azken edizioetan saritutako hainbat muntaketaz gozatzeko aukera izango dute. Kiroletan bestalde emakumeen kirolaren lehen jaia egingo da ekainaren 18an, ezti? Bi aste barru hilaren 18an abiatuko da emakumea kirolean lehenengo jaialdia. Iradierraren hartuko du lekua eta kirolean emakumeei agerpen handiagoa emateko sortu da kirolean ere berdintasuna lortze aldera. Behin betiko egitarau eta parte hartzaileen kopurua oraindik ez dago zehaztuta, ekitaldiaren aurreko astean iragarriko dute, baina hala ere xehetasun batzuk eman dituzte. Hainbat kiroletako ekitaldiek osatutako jardunaldia izango da eta estandak, erakustaldiak eta kirolariekin egindako solasaldiak antolatu dituzte egun horretarako. Ekitaldia goizeko 10:00 eguerdiko ordubietara izango da. Que quede claro que no es una gala, va a ser una jornada de eventos de un sinfín de deportes durante toda la mañana del 18 de junio. Es una fiesta que no es solo para ver dónde se podrá practicar y disfrutar durante toda la jornada con tan solo acercarse a los stands. Aunque la programación no está cerrada, la presentaremos oficialmente la semana previa. Ondo da, mila esker ostera Xabier Ortiz de Luzuria garen omenezko 17. mendiko bizikleta ebialdia egin da igandean Legazpiko herrialden 270 pertsona inguruk hartu dute bertan parte eta berreskura ditzagun beraz jarraian martxako irudietariko batzuk. Eta aurko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren amaierara. Bulego taldeak orain gutxi argitaratu duen suzko erroberak abestiaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu gaur. Aste arte honetan, beraz horren bestez gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Gaur etorriko altzara. Eta gauean? ¿Te gusta? Vamos. Let's go. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian. Zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila. Aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika. Honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira. Besoak